Berdintasuna nire baitan hasten da, da urdengo leloa, eta aukeratu genuen, pentsatu genuen hasen, berdintasuna lortzeko gizartea osatzen dugun pertsona guztien implikazioa behar beharrezkoa zala, ezta? Eta pertsona guztiak, bakoitzak gure eremu esparrutik zerbait egin dezakegula berdintasuna lortzeko. Eta berdintasunerako gunea, uste dugu horren adibide argia dala, ez? Zeren eta entitate ezberdinek bildu dira, berdintasunaren alde egiten ari diren ahalegin horiek biltzen, ikustarazten, eta hori da lortu nahi duguna, ez? Beste batzuk ere animatzea parte hartzen foroan, eta garrantzitsuena dana, ez? Berdintasunaren alde lan egiten.